Kaixo egun ikasleok, gaur ikusiko dugu nola garatu egiten den binomio baten berreketa. Jatzen du da polinomio baten berreketa, baina berez egingo duguna da binomio baten berreketa. Bai, binomio da polinomio bat dituena bi batugai. Bai? Horretarako, lehenengo gauza, aztertuko dugu adibidez polinomio hau, isa gehi. Isa gehi ezin da garatu gehiago, orduan isa gehi. Isa gehi berbi, zuek ikusi dezute formula bikainaren bitartez, hau da, lehenengoaren berbidura, gehi bi aldiz lehenengoa bider bigarrena, gehi bigarrenaren berbidura. Baina, hortik berbi aurreragoko binomioak, oda berriru, berlau, berbost, hori garatzeko erabiltzen da tartagliaren triangelua. Hau da, zuek egin dezakezute isa gehi berriru, hiru aldiz biderkatu ese gehi, baina, klaro, biderkatu behar zutu lehenengo hau, eta gero emaitza honekin. Eta emaitza izango litzateke hau, baina denbora behar da horretarako, bai? Kasu honetan gauza bera, isa berbikain bi egiten baditu zute lau aldiz, denbora emango dizue kalkulatzeko guzti hau, bai? Orduan erabiltzen da tartagliaren triangelua. Orduan, tartagliaren triangelua da polinomio hauek izango dituzten koefizienteak emango dizkigu, bai? Horretarako egiten da, jartzen da lehenengo bat eta bat, bai? Eta orduan egiten da gero batura bat eta bat, bi, bai? Eta beti izkinetan jartzen dira bi bateko, bai? Hau da, bigarren mailakoentzat. Hirugarren mailakoentzat, batura egin behar dezute, hau eta honen artean, bat eta bi, hiru, eta bi eta bat, hiru, bai? Eta izkinetan jarri behar dira bat eta bat. Uste zute triangelu bat ari gara egiten, bai? Gero bat eta hiru izango da lau, hiru eta hiru izango da sei, hiru eta bat izango da lau. Eta izkinetan esan bezala bat eta bat. Eta horrela jarraituko genuke berbost, bersei eta horrelakoak, bale? Bueno, ikusten dezutenez, adibidez, hirugarren mailakoa baldin bada binomio hau, bai? Orduan, polinomioaren emaitzan, koefizienteak jarri behar ditugu bat, hiru, hiru eta bat. Orden honetan, hau da, bat, hiru, hiru eta bat. Bai, batugai bakoitzean. Eta gero, egin behar deguna da, batugai bakoitza, adibidez, lehenengo batugai hau, jun behar da, berretzailerik handienetik txikienera. Hau da, isa jartzen badu hemen, eta berriru, orduan, isa berriru jarriko dugu lehenengo batugaian. Beraz, bigarren batugaian jarri barko dugu ja, jetxiz unitate bat. Hemen dago isa berriru, hemen jarriko dugu isa berbi, hemen isa berbat, eta bukatzeko hemen isarik ez da gartzen, porque isa berzero da bat, bai? Bigarren batugaiarekin gauza bera, baina kontrako norantzan, hau da, betik gora berretzaiekin. Hemen jartzen du i, beraz, lehenengo batugaian ez da agertuko, zeta i berzero da bat, bai? Gero jartzen dugu i berbat, gero i berbi, eta i berriru. Bai, beraz, binomio hau berriru egiten badegu, bere emaitza izango da isa berriru, gehi hiru isa berbi i, gehi hiru isa i berbi, gehi i berriru. Bai? Gogoratu ordena da lehenengo jartzea koefizienteak, lehenengo batugaiarekin goitik berako zentzuan, berriru, berbi, berbat eta berzero, eta bigarrenarekin, alrebez, betikan gora, 0, bat, berbi, berriru, bai? Eta adibidez polinomio honetan, ikusten bazute, daukagu binomio hau, bai? Orduan, esan dugun bezala, tartaglearen triangeluaren
koefizienteak jarriko ditugu hemen, bai? Bat, lau, sei, lau bat, bat, lau, sei, bat, lau, eta bat, eta orduan, lehenengo batugaia, lehenengo binomio hau binomio hau jongo da goitik bera, bai? Izango da, isa berbi dena berlau, egin behar degulako berlau, bai? Gero, egin behar dugu isa berbi hau berriru, ikusten zuten nola jaisten den, berlau, berriru. Gero, isa berbi berbi, isa berbi berbat, eta isa berbi berzero dela bat, bai? Bigarren osagaiarekin gauza bera, hemen jartzen du minus bi, bueno, pues jarriko dugu hemen. Da, betik gora, da, minus bi ber 0, ez da agertzen, bai, delako bat, minus bi ber bat, ikusten zuten jungo garela igotzen, minus bi ber bi, minus bi ber iru, eta bukatzeko minus bi ber lau azkeneko batu gaian, bale? Eta azkenik egin barko esuniketzke, eraiketak, isa berbi ber lau, ber sortzi, bai? Gero da, minus bi ber ba dela minus bi, bider lau da minus sortzi, eta isa berbi berriru dela bi berriru 6, isa ber 6. Hemen, minus bi berbi da lau, bider 6, hogeita lau. Isa berbi, isa ber lau, bai? Hemen, minus bi berriru da minus sortzi, bider lau, dela minus hogeita amabi, eta isa berbi berbat, bi bider bat, bi barkatu isa berbi hemen, bale? Bukatzeko, minus bi berlau dela amasei, bider bat amasei. Beraz, honen garapena, binomioa honen berreketaren garapena da isa ber sortzi, ken sortzi isa ber 6, gehi hogeita lau isa ber lau, ken hogeita amabi isa berbi, gehi amasei. Ikusten dezuten ez hemen, trukatzen dira minus, plus, minus, plus, bai? Zergatik egiten du minus, plus, ba, hemen zeinua minus delako. Plus denean ez dago arazorik, dena da plus, baina minus denean, lehenengoa da minus, gero plus, minus, eta plus. Bale? Ba, hau da, binomio baten berreketari buruz, jakin behar dezutena.